Claro, Matizenen zeuen nolako ideologia karlista olako destakeurik, abadinon bai, muntzatzen be bai, esate baterako Agustin Lizundia, Urruñako pariente izango zen, han gero HBek taberni eukia bena, motxoiena, motxo zarra, Agustin, ezautu naben, Agustin Lizundia, egon zen, 32ko estatutua onartu zanien, udalek gehienak, bizkaizen, Naparroan trampak egia esan, batez be, zein zan abadiero, zein zan, zera, terrenoen usaba, zer ikusi joken, hemenez. Abadinoko alkate orde zan, alkati ezan, izan asko gogoratzen. Bueno, alkate orde zan, eta joan zan, zerera, Iruñera, eta zera, bota zinuen zan estatutuen alde, eta, klar, baietza. Bizkizen, ezetza ezaben bakarra ermua izan zan. Zeik, azten zinuero juenez, beste Durango. Hori, ikusteko Durango egon ziren alkate, republikako alkate, bizepe eskuindarrak izan ziren. Eta gero, Agustin Lizundione jarraitua ban, Republika Sasoian jarraitua ban udaletzean edo, ez? Nik ez da no sarte gonzan zein egotzi, baina bere semie, Jose, ezatu naben, ermuen bizizan, izen zan Partido Komunistako bakarra abadinan. Oeta masaian, bakarra. Osea, gero hil zan, ermuen hil zan, ermuen bizizan, eta gogoratzen az.